Da, ez da, nahiz eta gogorrena pasau, mendate hau luzia egiten da, eta azkeneko kilometroak oso gogorra egiten dira. Hemen atzean gezink darama ardurarik gehien, eta ziurrenik Balberde eta Samuel azkeneko kilometroan beti bezala ba aurrea egiten saiatuko diz. Lasterketa buruan Radio Xakeko Christopher Horner, iaz kontadorren txataritu zen mendate honetan lanean Christopher Horner, gero etzun itzulia bukatu, erori eta sorbaldan minartuta lasterketa utzi egin zuen Christopher Horner, ondo dabilenean nabarmentzen den gizona da. Ba, eta lehenengo eunien... Metropolita gartu ditu, oso metropolita gartu ditu Hornerre. Eta lehenengo eunien bertan erakutsi zuan, oso ondo zatorrela, behorrek atakau zuan hor putxetan gora, baina ikusi bakoa hor indarroien neurtu inbiardia guain Samuel uste datzetik pixkat moitzen hasi dela, eta ikusiko dugu, haber indarrak ondo neurtze junda eta goxean ze diferentzi daka. Ez da irabazlea, Christopher Hornen, bere azken garaipena, 2006ko Romandiako turreko etapa bat du. Eta Samuel aurrea, Samuel aurrea. Samuel egatzen utzi ditu Jesin Balberde eta Jan Christopher hor. Aurreneko egunean espezala gaur, asturiarra, indartxu, ondo, bere mailan. Lasterketa buruaren bilak, Samuel Sánchez. Pena, saikapen nagusian duen atzerapena. Minuto eta... Berroi segundu inguruko atzerapenarekin da Samuel Sánchez, atzera begira zuloa egin du, aurrean Horner du. Hau da burua, Christopher Horner. Haupen Sardinian, bigarren izan da. Iaz etzen ohorezko postu bakar bat ere lortu. Horan diute Lombardiako giron zortzigarren, ez da irabaz egin izan, Samuel Sánchez. Baita, Horner ikusten daba oso desarrollo gogorrarekin duala, ez da? Samuel askoz errazau ikusten da, atzetik tartea gindio Balberden propeltxo horri, eta ikusten danez, ba, oraindik lasterketa gorri-gorri dago, ez da? Gorri ikusten danez ez dute gaina hartu, gainera ba, gain hortan be aldapa jitsi izten da, baina pedalak gogorremon behar dira. Eta ikusi genuen kapekik nola lortu zuen garaipena, eta gaur be, ba, buelta eman lezake lasterketa honek. Hiru helmugarako, bigarren postuan Samuel Horner, 2018 urteko estatu batuarra. Nik uste Samuel bat ingo gala Hornerrekin. Oso diferentzi txikisa dira, eta nik uste gaurko etapa aurreko bikotorren menpe ongo gala. Jesink eta Alejandro Valverde hiruaren eta laugarren postuetarako. Eta diferentziak uste lehen urtien, baina geixo, hon behar dela. Perot, Olantxe, Andi, Beinat. Eta hor da Beinat, Andi esetekekin. Kune batzerako. Buruan Horner. Samu bertan, Samuel Sánchez bertan. Samuel sartzera doa, begin izan du Samuelek, motorra tartean. Hor da Samuel Sánchez. Bai, hor ziurrenik indarrak gordetzen joango da, eta saiatuko da, ba, arrapatuaz batera, atzean uzten ez da. Saia izango da, baina Samuelek eskrinean asko sobeto moldatzen da Horner baino, eta... Aukera askoz gehiago ditu garaipena lortzeko arrate. Euskal Telebistari den ere irabazitakoa da arratzeko etapa Laisekarekin, David Herrerorekin, Igor Antonekin gertu izan zuen, gaur Samuelekin lor dezake, Hornerren gurpilan sartu baita Samuel. Eta atzela begiratzen dute, atzean Jesink eta Balberde datoz, eta Perot atzerago. Eta Benatin Txausti, Andi Eslekekin atzerago oraindik. Balberde eta Jesink. Eta maillota Horner rentzat izango da. Nik uste haue bisoak alkarrekin itzeingo dela, eta Samuel entzako etapa eta Horner rentzako maillotori baitzein dagoen goiala eta ondo arrelauko goiala hortik handa helmuga bitxertian. Euskal Teleuska diren denboraldiko lehen garaipenaren atarian ote gaude. Horainik irabazik gabe da txeko taldea. Hemen txetu aukera Samuel Sánchezekin. Eta atzeko abe, konpundu beharra dute, ezta? Balberdek ezin dio Hornerri segundurik utzi. Arriskuan daukalako gero
erlojuz kontrako hortan irabaztia eta atzeko elibe komeni zaile ondo konpontzea. Iko pankartan dorantxe Valverde eta Jezin, aurrean Horner eta Samuel Sánchez. Ez dago alde hundirik, ez dago alde hundirik. Kilometroko pankartaren bila. Ez dago alde hundirik, baina oso gutxi geratzea, Fermen. Da, eta beherantza gainera. Bai. Ni pentsatzea garaipena aurreko bikote hontan egongo ala. Da bikote hortan garbi-garbi izango nuke Samuelen aldeko apustu ingo nukela. Samuel zeikapen hausian minutu eta 40 segundura dago. Ezkerrean lasterketa burua eskubian buruaren bila goazen Valverde eta Jezin. 6 segundu besterik ez. Maiota Horner rentzala unionetan. Bai, da Hornerre be tiratu beharra doka, ezta? Horre ezin da egon atzera begira, batez be ba garaipena hor daukalako da Valverde aurrera, Valverde aurrera, Jezin gurpiletik atera eta Valverde aurrera, Valverde begibistan ditu Samuel eta Horner, Samuel atzera begira. Azken kilometroa Samuel moitzea da. Sartzera doa, Valverde sartzera doa. Erne Valverde sartzen bada. Gauzak asko zailduko zaizkio Samueli etapa irabazteko. Horner, Samuel Sánchez eta Valverde sartu da. Alejandro Valverde burura llegatu da. Eta orain arrisku gehiago, ezta? Samuelek Valverde apur bat horre engaina egin behar dago, ezta? Biak hor zaindu dizela, Valverde badakigu oso gogor datorrela. Eta orain maiota Valverde entzat izango da. Eta garrantzitsua da hor azkeneko biurgune hortan lehenengo sartzea. Aurra etapa maiera, Samuel aurrera, Samuel Sánchez aurrera doa. Valverde ditzei hori inporta. Valverde Horner Jezin kallegatu da. Samuel Sánchez bakarrik ari da geratzen. Samuel Sánchez etapa garaipenaren bila. Euskal Teleuska diren denboraldiko lehena arraten. Non eta arraten. Osta zaio taldeari, baina ara. Hemen da denboraldiko lehena. Eta izan diteken garaipenik handienetako bat. Arratekoa. Euskal Herriko itzulian etapa. Samuel lehen ere irabazia da Euskal Herriko itzulian. Iru etapa baditu. Gaurkoa laugarrena. Bigarren Valverde eta maiota Alejandro Valverde rentza. Bai, Valverde que... Atzean geratu da nonbait Perot eta Beñat Intxausti. Eta Beñat oso ondoa, Beñat. Hor... Mori txarra pasatu, baina ez da ito. Hor dira Beñat eta Perot. Bikain Beñat. Oso ondo. Nik uste gaurko egunean eskualtel euskalentzako gauzak oso boro bilarten dela. Kunegoetan diosek sartu dira. Kasar, Purito Rodríguez eta Pinoti. Era bat hautsita. Iaz baino hautsita.